Haupa, Jose, zer moduz, espero dut ondo. A ber, hemendikan Dalasetikan pare bat galdera nahiko nizkizu nein. Lengua, a ber zeinan sekretua olakon fin mantentzeko, ez? Ziklismo profesionala utzita gero, eta gero bestalde, guain ikusi ere, zure semiak txirrindularitza profesionala indoala salto, eta, bueno, berdin ez da izango, ez? Guraso papeletikan ikustia karrerak, eo barruan eotia zeu, ez? Ze aldaketa eo, ze tentziokin ikusten dezuz guaingo karrerak, pentsatzete diferente izango dela, ez? Dalasea, Dalaseti daude, bai. Noraino heltzen diren gora bihotzaken tentakulo guztiak. Eskuminak hemendik Eskuminak, bai, gustora doan. Lehen da bizi fintasunarena beloki hori nola? Etzazue, pentsa, guain korritzen nun baino 12 kilo gehiago dozket. 10 kilo sortzen Pentsa nola ginen gero, bueno, nik uste baina bakizu ze pasatzen da. Egunero kortan ibiltzen naiz bizikletan ez horren beste, baina ez nago ez dago horren fin. Eta konpetitzen naizenean baitare, onberdezu oso... Gehiegi. Guai lasaio. Bai, asko zela saio. Gehiegi zaindu behar, eta nik uste momentu txarrak ere pasatzen diela, gozea ere, askotan, entrenamendu luzeak ere, nekealdiak, eta azkenen bukatzen duzu bukatzen dezu modun. Bai, gozea guri ez. Guri ez. Nei, hor kepak esan duen bezala zu malaletxean jartzeala... Ni bai, seitxuna sarratzen naiz gozek. Nire bai, nik gozia baldin bakat... Goze txarrekoa naiz, bai. Txarra. Gero horri jarrak egin dio beste aldera baten, semearen inguruan orain aita paperean ere bizi baitituzu txirrindularitza probak. Nik uste turduritasuna oain asko gehiago. Nik uste azkenen kontrolatzen ez dezun zerbait gertatzen nahi dalako. Zu pelotoi barren entzaudela, situazio hori kontrolatzen dezu korredore bezala. Oain aita izan da, da gaina nahi tokatu zitzaidan pasadan hastian, erorketa izan, eta ne semiaren izena gertu zala lista hortan, haiginen telebistan ikusten, da momentu txarra pasagen itun gehien bat, pentsata, ze hostia zeuken hor zeuden guztia, baina, semia izan da, pentsa, asko ze gehiago, baina, bueno, libratu gendun, zoritzarrez beste batzuentzako ez, baina gu bentzat libratu gendun da lasaiago, baina, bueno, urduritasun nahiko desente, kuota desente bat. Lehen erakutsi digu Aitziberrek beren amak nola botatzen dion herri eta horrela baju izua, baina barruraino saltzen den herri eta hori. Aitziber, favorez, hau inberroan matzu lasaia. Hola. Zukere semeari egiten diozu herri eta edo? Bai, desente gaina. Baitare bajutik edo? Ez, ni hau txaldu. Bai. Ze esaten diozu, ba? Ze egiten du ba? Azkenen nire semia dalako, eta 18 urte dauzke, baina nire semia dalako, eta elkarrekin denetatik. Eta kaso egiten aldo, Joseba? Bai, gehienetan bai. Bale. Nire kurrikuluna dauket 2 mobil eta ordenagailu bat lurrea botata. Estandei da, porno da lehen. Oso azerre. Malaletxe hundia dakako, Joseba? Prontoa. Ez du emate. Pronto beloki esaten duten bezala, pronto beloki. Bai, Aintzanen ibezelakoa da, eta bea mantxoa baita Markel, baina jasotzen ditu, jaso barrekoa. Ni kuriosidade badakat. Eta beti izan dut kuriosidade hori. Begira, guain semea zira, semek irizaldi galdetu atxa, hola, kakagura edo pixalea etortzen denean, karrera batean zer egiten da. Haizu, gertatu daiteke? Hori, egia, nik, bai. Claro, ez di galdetu semek edo... Balakorik ez, baina beste nola baiteko aldera teknikoak bai. Bale, baina horrelakoa ez? Ez. Eta hiri sekula pasazaik? Bai, no sé. Bai, eta hor lokotan zer egiten da? Pixagure azkenen erresa da. Nozia gutxiko momentuan... Bizikleta utzi eta benga? Bai, bide bazterrean eta beste askotan martxan nahi jarri duten, zera... Aizu, una martxan? Bai, ni daukete hortan ere, daukete anedota oso poli bat. Bota. Turreko etapa baten eginen, berak aldi momentu baten, berak agindua zela, eta hor aprobetsatzen ez. Hasi nintzen txixa, eta nekide batek, pixka bultzaka, da ze pasatu, derrepente jendea agertu zala. Da ni esan non, oain da momentua, edo bukatzen dut, eta gero pentsa, azkenengo etapako partian txixagurakin, ez tekerresa. Segulako multa jaso nun. Bai, multa dukezu jendearen aurrian txixaila, normala dena, pentsa hon. Eske, a ber... Batzu txaloka, eta zu pasatzen zea horret txiribitoa eskutan da... Polita ez da. Bueno, segun... Baina gorde, beloki, jauna, gorde txiribitoa. Aizeakin atzeti datorren aire. Atzea. Ez den momentua, baina, bueno. Aizu eta Aitziber, txirrindularia balitz, ze izango litzateke, sprinterra... Dudari gabe. Sprinter. Ni? Sprinter. Sprinterra? Con esa chispa. Bai, hau Sprinterra. Sprinterra, dudari gabe. Txixa. Ni rodador, suave. Ni Miguel Indurain mezala, ni suave, xuxen, horare ongi bitu. Bueno, Miguel Indurain suave, eretzen majuten, izan duzun bere momentua, baina nik txak lasai. Bai. Zeuna, zu bai, zuzara. Sprinter. Barkau. Bai.